Orain hilabete, Europako Parlamenturako hautezkundei begira, EH Bilduk aurkeztuko duen programaren osaketari ekin genion Bilbon eginiko jardunaldietan. Bertan, arlo askotariko aditu eta eragileek hartu zuten parte programaren ardatz nagusiak esarriz. Orain, oinarrizko ardatzoiek finkatu ostean, programaren osaketari ekin nahi diogu eta EH Bildun Europako programaren osaketarako prozesu parte hartzaile bat irekiko dugu. Guztion artean elikatu eta osatutako programa parte hartzaile bat izateko asmoarekin, herritar guztiak EH Bilduren webgunean sartu eta ekarpenak egitera animatzen ditu. Europar batasuneko estatu gehienak krisi politiko eta ekonomiko larrian daude hau da, datozen Europako parlamenturako tezkundeen testu ingurua. Egora hori konpontzeko ordea, in, erritarren interesei begiratu beharrean, estatuek, sistemak, eredu kapitalistak bere burua bakarrik babestu du, hori da gaur dugun, gaur dugun egoera. Eta ondorioak begibistakoak dira zerbitzu publikoak murriztu eta eskubide sozialak deuseuztu. Eta horrek zerrekare dugu ba, begibiztakoa da. Langabezia, prekaritatea, pobrezia, demokraziarik eza, e, bazterketa soziala azkenean eta ustura sozial nabarmena Europar batasunean. Goberno ekordea horri erantzuteko herria reskatatu beharrean, estatuek zer erabaki dute, akredoreak, batez ere akredoreak, bankuak eta kredoreak errezkatatzea. Diru publikoa, banketxeen sisteman sartuz. Baina diru hori ez da erritarren gana iritsi. Sektore publikoa ez delako ongizate sistema sortzen ari, zapusten baizik. Eta horrek ekarri digun argazkia izugarria da. Programa publikoetan, eskuntza sisteman, osasun sisteman, zerbitzu sozialetan, murrizketak eta privatizazioak eta lan baldintzak jakiena gero ta okerrago. Egoera horrek hainbat erreakzio sortu ditu. Alde batetik, ia egunero ikusten ari gara kalean protestak, eh hemendi kanpon Maderrilen ikusi berri dugu gertatu dana, protestak eta ikusi berri dugu baita estatuak duen erreakzioa, errepresioa, kaleetatik legeetara ere eramaten ari den errepresioa. Baino bada beste beste ondorio bat, bada beste e, egoera bat sortzen ari dana eskuinaren Europa honek eskuin muturra ere elikatu egin du, ideia fasistei bidea libre utziz. Horren aurrean, gure ustez, gaur inoiz baino beharrezkoagoa da eskerreko Europa eraikitzea. Europa justoagoa, irekiagoa, berdinagoa, demokratikoagoa, enplegu gehiagorekin, jakina, eskerreko balorean oinarrituta, eta ekonomiaren ikuspegitik estabilidadea handiagoa edukiko duena herrien eta herritarren eskubideen alde egiteko ordua da gure ustez. Izan ere, aldaketak datoz Europara. Maiatzean irikiko den legaldia, historikoa izan daiteke Europarentzat. Bere buruaren jabe egin nahi duten herriek, bere bidea, bide propioa, irekitzen ari direlako. Eta bide propio horrek, Europako estatuen mapa bera ere aldatzeko bidean jarri dezakelako. Herritarren eskubidei bai, troikaren europari ez. Hori da EH Bilduk eh, prestatzen, EH Bilduk prestatzen ari den programa labur biltzen duen leloa. Eta esan bezala, eredu eh, injusto honi esetzezateko eta Europa berri bat sortzeko zuekin, erritar guztiekin, egin nahi duguna. EH Bilduren programa erritarrekin batera osatu nahi dugu. Europako Parlamentura eramango dugun programa eta Europako Parlamentuan egingo dugun bidea herritarrekin batera egin nahi dugulako. EH Bilduk Euskal Herria errebeldearen ahotsa izan nahi du Europan eta esan bezala herritarrekin egin nahi du. Horretan ari gara. Eskerrik